Kaixo danoi, agindu denun bezala, kuarentena hau harinau pasatzeko, ariketa sorta batzuk eskainiko dugu, bai kliniketako fisioanek, eta ideia da itxea zoze divertigarria, dinamikoa eta batez be etxeko gauzekin itxeako guna. Eta lehenengo ariketa erakutziko zuet, materiala, edozein altura, adibidez zerbeza kaja bat, eta pare bat brikesne, etxetik danok daukogun zoze, bale? Venga, behitxu gurrengo bidixo eta ikusiko zuen horitzen dagoen ariketa. Ingo dugu, altura ezberdinak erabili eta pixo apur bat hartu, apur bat zailago itxeko, bale? Orduan izango da, igo, jeitxi, igo, jeitxi. Bi, iru, lau. Bai? Ezin bali oso horreinoin, zuzenian, tak. Alik eta azkarren, apur bat, berotzen juteko, bai? Hori izango zen, gaurko lehenengo ariketa. Bigarren ariketako materiala, famosun egin dan gauza azken egun hauetan, papel higienikoa, bale? Orduan, hartzen dut tokixa, eta egingo guna da, hankak itxita eta besoak itxita, eta gero salto, eta bisak ireki. Eta hola ningo, denbora apur bat, berotzen joateko, eta hola lortuko apur bat gure ritmo kardiakoa igo, eta gaitasun aerobikoa hobetzea, bale? Gabexa! Hurrengo proposamena, bai umiekin edo familixan jolasteko joku bat, da karrera bat, bai? Orduan, helburua da gauzak jaso eta alik eta azkarren hasierako punturak hartzea. Alduzu nahi da kronometra o tokisa limoko zuen, bi fila jarri. Orduan, helburua da puntu batetik hasi, korrika jun, apurtu guzak hartatzeko, eta hemen utzi. Eta berriro, nahi gozuen orden, bale? Hartu, pixu diferenteko pulsak, bai? Eta hori kronometrau, eta azkarren itzen daurak, irabazlia. Eta karrera ezen karatera, baina portalera bai orduan, kezkeiak oso erabilgarria dira, eta ariketa diferenteak itxeko. Aldo gino, pixuakin, etxekiako gozekin, edo pixuari, baina gozia da beraketxi, eta ariketa azkarren, igo, oinez kopika biozu modu. Berriro, azken, berriro bera, pixuakin edo pixuari. Azkar etxe mozu eta pare bat pixu goten behituz ikusiko zuen olazkenian desietek antzako zari. Eta gaurko zuek izan die ariketak, bidali, zuen argazkixak, bidixuak ariketa horiek itxen, proposamen berritxak, eta egunero, danon artean ariketa gehiago igotzen fango gara, holan ariketa gehien aktibo mantentzeko, bale? Hasi genezte etxean geratu, ez geratu geldi.